Kaixo Nikaila naiz, eta kontatu gai zuet historio bat, espero dut zuen gustuko izatea. Liak eta misterioa. Ostiral misteriotsu batean, lau ume jolasten ari zen. Iker, Laura, Ane eta Kevin. Eta bat batean, pum! Soinu handi bat entzun zuten. Zer gertatzen da, galdetu zuen Kevinek. Ez dakit, erantzun zion Ikernek. Korrika batean joan ziren ikustera zer gertatzen zen. Eta Laurak aztarna batzuk ikusi zuen. Anek itzal bat. Eta gela misteriotsu batera sartu zen itzala. Umeak pertsona misteriotsuari ari ziren bilatzen. Iker pertsona misteriotsua aurkitu zuen. Eta bultzatu zion. Pertsona misteriotsua desagertu zen betirako.